Gaueko hamaiketatik 8 minutu pasa diren honetan, amezketan Altunak eta Artolak, bi bizilagunek, Altuna amezketarra, Artola alegiarra, lauterdiko txapelketa nagusiko B multzoan jokatu duten lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena azkenerako Jokin Altunarentzat izan da 22 eta 15eko emaitzarekin eta honen bestez pronostikoak bete ditu amezketarrak beste behin ere, baina emaitza nahiko engainagarria izan dela esango genuke izan ere, gogoratu behar da, lehenik eta behin, Iñaki Artola lehengoan, norgehiagoka bat jokatzetik zetorrela, agoitzen jokatu zuen hain zuzen ere Asier Agirreren aurka, bertan estutu galanta eman zion Agirrek, baina azkenerako alegiarrak filtro hori edo pasa zuen, eta 22 eta 21 irabazita gaurkoan Jokin Altunaren aurka jokatzeko aukera eduki du, eta hasieran estu hartu du. Lehen partida gaurkoan jokatzen zuen Jokin Altuna, izan ere, 12 eta 11 eta 6 aurreratu da, eta ez da 11 eta 6 aurreratu dela bakarrik izan. Jokin egia da, ez genuela oso eroso ikusten, norgehiagoka hasiera horretan, baina hori Iñakiren merituen ondorioz izan da, izan ere, pilota abiadura beldurgarrian ibili du alegiarrak, aspaldian ikusten genuen, une honean zegoela, lehengoan Agirreren aurka ere behar bada azken zatian pixka baldo tuxeago jokatu zuen presioa kausa, baina aurretikan oso oso ongi eta oso oso bizi mugitu zuen pilota, eta gaurkoan ere beste horren beste egin du, beste askeago ikusi du gainera gaurkoan Iñaki Artola normala den moduan noski, eta horren ondorioz 11 eta 6 aurreratu da, tantoak amaitzen ere horrez gain oso ongi ikusi dugu, eta Jokin Altuna behar bada zituen aukera apurrak eta Artolak uzten zizkion aukera apur horiek ezin baliatuz ikusi dugu norgehiagoka hasiera horretan, baina 11 eta 6ko horretatik aurrera hemen esan behar dena da Jokin Altuna zerbait baldin bada gaur egun, eta gaur egun dagoen pilotaririk onena bera da, txapel gehien dituena ere bera da gainera gaur egun, eta horrez gain pilotari laudatuena ere bera da, bere kalitatearen gatik ez ezik, noski hori ere oso garrantzitsua izan ohi da pilotan, eta Jokin Altunaren kasuan are gehiago, bere kalitateaz gain, zer esanik ez, duen burua ikeragarria da, eta beti azpimarratu beharreko gauza bat, Jokin Altunak buruari hotz eusteko duen gaitasuna partida pixka bat zailtzen bada ere. Egia da bai, lauterdikoa takadaka joan ohi dela, baina aurreko partidetan ez dugu alakorik ikusi, aurreko norgehiagoketan ikusi duguna da, batek 5-6 tantuko aldea hartzen baldin bazuen, nekez emango zion buelta bestea. Gaurkoan Jokin Altunak oso erraz eman dio horri buelta, pilota gero askoz ere abiadura handiagoarekin ibili du, nik uste pixka bat ere askatu dela puntu horretarako, eta 11ana berdindu du. Gero ordea, 12 eta 11 aurretik joan bada ere Jokin, Iñaki berriz ere tantoia da eder bat egin du, asko sakatu du Iñaki Artolak, hori ere azpimarratu behar da, asko sakatu du Iñaki Artolak, eta horrez gain pilotari ere abiadura ikeragarria eman dio, eta asko asko jokatu du Artolak ere, baina Altuna hobea da, eta une garrantzitsuenean hobea izan da gaurkoan ere, eta azken zatian sakeari etekin handia ateratzeaz gain Jokin Altunak hain berea duen erremate horiek oso ondo egin ditu, oso oso ongi, batez ere zabalean gantxoak eta sake errematera oso oso erabakior joan da amezketarra, eta pronostikoak bete ditu 22 eta 15eko emaitzarekin, eta azken zatian Iñaki Artola ere nekatuta zen, sake nahiko garbiak ere eraman gabe utzi ditu, eta ben, Jokin Altunak beste behin ere behar bada distira handiri gabe, baina nik esango nuke buru erakustaldia eta esperientzia erakustaldia eman duela gaurkoan, bere herrian gainera, bere etxean, etxean jokatzea ez da inoiz erraza izaten, eta bere etxean amezketan, honen bestez lehen puntua erdi etxi du Altunak, gu urrengo bideoan itzuliko gara kasu honetan Alberdik eta Mata jokatzen duten norgehiagoka
horren ostean, bitartean ongi izan, agur.